Udaberria ganora hasteko 3 gomendio emango dizkizuet. Lehenengo gomendioa, ahaztu kolore ilunekin eta jo kolore argitsuetara. Eta aldatu jarrera! Get on the right track, baby. Get on the right track, baby. Yeah, come on home and treat me wrong again. Get on the right track, baby. Get on the right track, baby. Get on the right track, baby. Platanoak, intxaurrak, ekilore pipak, guzti hau jogurrarekin nahastean, jaki gozoa eta erabat osasungarria izango dugu. Eta zer esanik ez, aguakateak dituen abantailetaz. Esate baterako, gantzonak, karotenoideak, gure sistema immunologikoa puri-purian mantenduko duen fruitua. Ez utzi kirola egiteari, egunero 30 minutuko tartetxoarekin aski izango da. Eta bide batez, atera etekina zure kaleetako txokoei makina bat ariketa egin daitezke eta. Jarri martxan irudimena.